11 urteko tramite luzea amaitu du amiantoaren biktimei kalte ordaina emateko legeak. Espainiako Senatuak atzoko saioan onartu du biktimei laguntzeko funtsa ia aho batez aldeko 259 boto izan dira eta aurkako bakarra. Hasiera batean 25 milioi euro izango ditu funts horrek, baina hilabete batzuk beharko dituzte ehunka biktimak lehen ordainak jasotzeko. Funtsaren araudia egin gabe dagoelako, 3 hilabete dituzte horretarako. Biktimen elkarteak Madrilen izan dira eta hainbat euskal senatarien esker ona jaso dute, haien presioa ezinbestekoa izan delako legea egin alizateko. EAJko Nerea Aedo eta Euskal Herria Bilduko Idurre Bideguren senatariek gogorarazi dutenez, atzo onartutako legearen lehen urratsa Eusko Legebiltzarrak egin zuen funtsa aztertzeko lantalde bat eratu zuenean. Eusko Legebiltzarrak 2016ko urrian egin zien lehen aldiz eskaera Espainiako Gortei. Así que hay una responsabilidad pública de dar respuesta y compensar el daño, porque faltó prevención y faltó acción protectora. Y no podemos olvidar que el amianto sigue entre nosotros. Y ahora corresponde su retirada, pero esta debe ser en condiciones, porque si no vamos a generar más víctimas aún. Esto no se puede consentir. Esta proposición de ley, que crea un fondo de compensación para las víctimas del amianto, llega por fin a la última fase de su tramitación gracias al trabajo incansable y a la perseverancia de muchas personas que en esta carrera de obstáculos no han tirado la toalla. Por tanto, es un día histórico, porque es la primera vez que se aprueba una ley por iniciativa de un Parlamento autonómico, y es un día histórico porque se hará por fin justicia y paliaremos el daño de muchas víctimas. Arratsaldeon guztioi, bestaldetik Espainiako gobernuak zenbait neurri fiskal iragarri zituen joan den astean, horien artean aberastasun handien gaineko zerga eta sozietate zerga. Neurri horiek ez dute eraginik izango Hego Euskal Herrian, baina hala ere erreforma fiskalaren eztabaida piztu da. Erreforma fiskala eskatu die hain zuzen ere orain ELAk Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluri eta Nafarroako lehendakari Maria Txibiteri. Enpresek sozietateen gaineko zergan gutxienez 25% ordaintzea exigitu du sindikatuak. Mikel Lakuntzaela sindikatuko idazkari nagusia. Oso erraz ulertzen da, guk esan dugu, enpresen gaineko zergan tipo minimo bat jarri berdela, 25%. Zer esatego funtsean hor? Orain, ematen ari den errealitatea zein da, enpresa gehienek, inoizko etekin handienak lortzen ari diela. Hori eskatzen dugun, 4 eurotatik bat behintzat bideratzea zergetara. Lan gatazketa berriz Bizkaiko metalgintzan lan hitzarmena negoziatzen ari dira sindikatuak eta patronalen elkartea. Dagoeneko 12 batzar eduki dituzte bi aldeek, baina sindikatuen esanetan patronalak ez du borondaterik negoziatzeko, negoziazioa blokeatu baitu. Joan den astean bildu ziren azkenekoz eta patronalak proposamen berririk ez duela eraman ohartarazi zuten sindikatuek. Egoera horrela gehiengo sindikalak grebara deitu ditu Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak urriaren 27ko, 28ko eta azaroaren 2ko, Iratxe Azkubelab sindikatuko Industria Federazioko arduraduna. Sektoreko sekulako inflazio tasak eta lan karga handia jasaten ari gara. Enpresek inflazioaren kostuak beren produktuetan aplikatu dituzte. Horrek eragin dezakeen kaltea minimizatuz. Feben aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Hori dela eta negoziazio mailan gehiengoa dugun sindikatuok Bizkaiko metalaren sektorean 3 greba egun berri deitu ditugu. Euskal Herria Bildu eta Elkarrekin Podemosiu taldeek uste dute funtsezkoa dela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan osasun publikoaren lege bat izatea, baina ez dute babestu Eusko Jaurlaritzak ondu duen proiektua. Atzo ekin zioten osasun publikoaren lege egitasmoa Eusko Legebiltzarrean tramitatzeari, eta Gotzone Sagardui osasun sailburuak proiektuaren nondik norakoak azaldu zituen batzordean. Han azaldu zuten taldeek euren jarrera. Oposizioaren iritzi arauak zehaztasuna falta du eta hainbat esparrutan hutsuneak ere bai lege egitasmoari buruzko zalantzak agertu zituen, besteak beste Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak eta Iñigo Martínez Zaton Elkarrekin Podemos iukoak hainbat gabezia atzeman zituela esan baitzuen ere. Lege egitasmoaren inguruan jarrera kritikoa agertu zuten, baina akordiorako atea ez duten itxi eta iragarri zuten egitasmoa hobetzeko ekarpenak egingo dituztela. PPren ordezkariak ez zuen batzordean parte hartu. Sagarduik azaldu zuenez, legearen bitartez osasun
sistematik haratago zabaldu nahi dute osasun publikoaren kudeaketa, gizartaren premiei erantzun eraginkorra eta integrala emateko. Badagoiz honetan sailburuak argitu du osasun saila lehen arretan betetzeko zailak diren lanpostuetarako besteak beste landa eremukoak, pizgarriak prestatzen eta lantzen ari dela. Gainera, profesionalentzat erakargarrienak direnak martxan jartzeko prest agertu da. 2019an bat zegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin. Hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik, eta ea, estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Aipatu bezala Legebiltzar taldeen txandan kritika egin zizkioten lege egitasmoari. Euskal Herria Bilduren ustez zehaztasun falta du proiektuaren edukeri erreparatuta ez baitago argi zer arautu nahi duen osasun publikoa, ala osasun publikoaren zerbitzuak eta antzera lege egitasmoa orokorregia dela salatu zuen Elkarrekin Podemosiuk. Alderdiak ez dira atzo aurkeztutakoari kritika egin dioten bakarrak, gurean esaterako Amaia Maior, Satxe Erizainen sindikatuko kideak egin du lege egitasmoaren valorazioa entzun. Berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina guk ikusten duguna da gabeziak daukala lege egitasmo honek. Zatze proposamenak egin ditugu, 30tik gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara gerri bat egiteko, eta horre azalduko ditugu gure proposamenak. Ordea egiturazko neurriak sustatzeko hitzarmen bat proposatu du Euskal Herria Bilduk. Koordinatzaile nagusia Arnaldo Otegik egungo egoeraren analisi orokor bat egin du, ondokoei erreferentzia eginda. Ukrainako gerren ondorioei, joera autoritario eta neofasisten gorakadari eta atarian dagoen atzeraldi ekonomikoari. Hala uste du eskema zaharrak atzean utzi eta erronka berriei erantzuteko egiturazko neurriak hartzeko garaia dela. Modu honetan, koalizio subiranistak 10 puntuko ongizate hitzarmena aurkeztu du, zerbitzu publikoen degradazioari eta desparekotasun sozialen gorakadari aurre egiteko. Aurkezpenean gizarte itun handi baten alde egin dute. Ongizate ituna planteatzen dugunean, filosofia horrekin egiten dugu planteamendua. Neurri paliatiboak bai, neurri estrukturalak ere bai, berandu goazelako. Horregaitik eta bukatzeko, esaten ari garena da gaur planteatzen dugun hau Euskal Estadu itun batetarako proposamena da. Jendea babesteko, gehiengo sozialak babesteko. Eta zentzu horretan, egiten dugun proposamena, herriari egiten zaion proposamen bada. Herriarekin egiteko, nahi dutenekin egiteko. Guztion onerako den itun bat proposatzen dugu Euskal Herri luze zabalean. Ez bakarrik 3 probintzietan, Euskal Herri luze zabalean. Krisi ekosozialen inguruko jardunaldiak amaituta ekotopaketak behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikor agertu dira. Hori ala hurrengo urratsa mugimendu sozial bat sortza izango da eta horretarako urriaren 22an batzeko deia luzatu dute. Juan Gorostidi ekotopaketako kidea. Orain arteko topaketa bultzatu duen hori abiapuntu bat izan da. Hau da, eta posible izan da eta holako arrakasta izan du baitare lau lurraldetako personak elkartu gehalako, adin ezberdinetako personak eta sensibilidade ezberdinetako personak elkartu gehalako, baino helburu garbi batekin, ez? Eta da, gure lekuetako, bailaretako, lurraldetako problematikaz gain, badaukagu zerbait egitekoa, antolatzekoa eta bultzatzekoa Euskal Herri mailan. Eta lerroburuekin bukatzeko Euskararen festa garrantzitsua den Nafarroinez jaialdia ospatzeko gutxi falta da. Aurten Tafaian egingo dute eta Iruñean eman dute goiz honetan egitarauaren berri. Sandra Urra lankida izan da bertan. Urriaren 16an ospatuko du Tafaiako Garces de los Fallos ikastolak bere 4. oineza. Programazioaren berri eman dute gaur prentsaurreko batean eta bertan adierazi dutenez, berrikuntzen artean larunbatetik hasiko den programa oso eta anitz bat prestatu dute.
Tafallako ikastolak mende erdia bete du. Eta Oinezonen leloak gogoratzen duen bezala, gure erdialde maitean euskara ereiten jarraitu nahi dugu. Azken hilabeteetan askotan egin dugu amets urriaren 16arekin. Gure ametsetan ilusioaren eta guztiok berriro euskararen alde elkartzearen ideia gisa ageri den eguna da. Era horretan, egungo Oinez aurrekoen antzera antolatu dugu. Eta horregatik, urriaren 16an, Tafallak beso zabalik eginen die harrera Euskal Herri osotik hurbilduko diren lagun guztiei. Lerroburuak horrela ekonomia arloari helduta ekingo diogu egunaren azterketari. 4 eguneko lan astea gero eta gehiago edatzen ari da munduan. Hala, lan malgua, lanaren eta bizitza pertsonalaren arteko oreka handiagoa ahalbidetuko duena eta osasun mentala izango dira datozen urteetan enpresek eta lan merkatuak izango dituzten erronka nagusietako bi. Paradigma tradizionala zalantzan dagoen unean gaude, beraz, pandemiak ere horretan eragin duelarik. Bada 4 eguneko lan astea ezarriko balitz epe motzan atzemango genituzken ondorioez galdetu diogu gaur gurean Julen Boiain ekonomistari entzun. Pertsonangan, logikamente, ikusi da lan ordu jardunaldi murrizketa osasunerako, bai fisikorako, bai mentalerako onurak dituela, nola ez, kontziliaziorako ere onurak izan ditzake, eta gero, lan merkatuan, bai, desenpleguarekiko eragin bat izango zuken, ze azkenian lan jardunaldia murrizten baldin badugu pertsona gehiago sartu aldiaz lan merkatura lanpostu batekin, ez? Beraz, nik uste aldage guztia kontutan izan behar diazela, baina kontutan izan behar dugu bai, eta hau importantia da, enpresa guztietan lan jardunaldiaren murrizketa, soldata murriztu barik, zaila izan daitekela aurrera eramatea. Lan gatazketan berriz aipatu dugu, Bizkaiko metalgintzan 3 greba egun deitu dituzte, LAB, UGT, Comisiones Obreras, SK, CNT eta CGT sindikatuek negoziazio mailaren 60% ordezkatzen dutelarik. ELAK berriz 40% ordezkatzen du, eta orain gutxi deialdiarekin bat egin arren, ez du gehiengo sindikalarekin protestara joko. Ezke negoziazioan tirabirak daude leku guztietan. Guk esan alduguna da, momentu honetan negoziazioa blokeatuta dagoela edo inkluso negoziazioa ez dela hasi. Feben, mahaira itzuli da aurrera egiteko inolako asmorik gabe. Alde batetik, bere proposamenean punto gehienak regresiboak direla, atzera pausuak direla. Planteatzen diguna da, orain arte lortutako eskubide batzuk okertzea eta horren truke eskaintzen diguna da soldata igoera oso eskazak eta KPI-rekin ez daukate inolako loturarik. Hiru greba egun eta hauek ez badagoela akordiorik, argi daukagu grebak deitzen jarraituko dugula. Hortik aurrera, orain zentratuko garena izango da 3 greba hauek ateratzen eta gero ikusiko dugu zer gertatuko den. Bizkaitik Nafarroara ostalaritzak eta saltokiek hitzaldi bat antzestu dute Iruñeko estafeta kalean energiaren prezioaren igoerari buruz arreta dei bat izateko asmoarekin. Horrela hainbat urtez jasaten ari diren egoera larria azpimarratu nahi izan dute. Bart izan da eta Iruñeko estafeta kaleko ostalarik eta dendariek beren establezimenduen harriak itzali dituzte eta kalera irten dira kandelak zeramatzatela ekimena babestuten beste ostalariekin batera. Energiaren kostuen igoerari buruz ohartarazteko egin dute, izan ere adierazi dutenez negozio batzuk hilean 2.300 euro ordaintzetik 4.700 euro ordaintzera igaro dira.
Aldarriez Nafarroatik Arabara Saltolab sindikatuak protesta egin du goiz honetan Gasteizen hezkuntzaren legearen aurreproiektua salatzeko. Sindikatuak zehaztasunak eskatu ditu, zentroen betekizunei dagokienez. Nerea Garzia. Lau ardatz dituzte LAB sindikatuaren ekarpenek aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute legearekin lotura ez izan arren, aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Gaur elkartu dira Gasteizen eta euren eskaerak kaleratu dituzte. Eusko Jaurlaritzak irailaren 14an hezkuntzaren legearen aurreproiektua aurkeztu zuen. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan indarrean sartuko den hezkuntza legearen zirriborroak zenbait erreakzio eragin ditu euskal sindikatuetan baita eragiletan ere. Sindikatuek zehaztasun falta salatzen dute. Hala da, LAB sindikatuak manifestaziora deitu du euren ekarpenak kaleratzeko. Guk aurkeztu ditugu Eusko Jaurlaritzari aurkeztu dizkiogu olako ekarpen batzuk legearekiko eta mobilizazioen bidez ere egingo ditugun aldarrikapenak datozen asteetan. Aurrera pausoak, langileak, betekizunak eta inbertsioa. Azken hau azpimarratu nahi izan dute, legearekin lotura ez izan arren aldarrikatu behar den eskakizuna delako. Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen zirriborro horrek ez du jasotzen hezkuntza eskumen osoak eskuratzeko ambiziorik, ez du egiten inolako planteamendu eurik gaur egun izarrita dagoen hezkuntza sistema duala gainditzeko, ez du egiten euskalduntze prozesuan benetako jauzia planteatzeko, orduan ez du egiten inolako definiziorik eta ez ditu langileon beharrak eta eskariak aintzat hartzen. Beste sindikatuei dagokienez, Esteilasek salatu du Jaurlaritzak hezkuntza pribatizatu nahi duela eta legeak hainbat hutsune dituela. Elak berriz lan baldintzen mahai baten osaera sindikatuen eskaerak bideratzeko eskatu du. Gaiz aldatuta berriz, abortuaren aurkako konzentrazioak itzuli dira Euskal Kliniken aurrera, legez debekatuta egon arren duela hilabete batutatik ona lege berri batek espreski debekatzen ditu horrelako elkarretaratzeak, klinika horietara joaten diren emakumeen eta haien profesionalen aurkako jazarben modutzat hartzen baitira. Hala ere, aste hon istilu nahikoa izan da Gasteizko Askabide klinikan. Nerea Garziak kontatuko digu. 40 días por la vida plataformak Gasteizko klinikako egoitzan batzeko deia luzatu du. Azken egunotan Askabide klinikaren aurrean biltzen ari dira 6 pertsona zenbait kartel izaten dituzte abortuaren kontra eta emakumearen aurkako mezuekin. 4 egun jarraian daramate klinika aurrean otoitz egiten eta ara joaten diren emakumei mezuak botatzen. Elkarretaratze hauek astero errepikatzen ziren duela aste batzuk, baina lege berriak indarrean sartzean geldiarazi zituzten. Hala ere, legearen kontra jo arren berriz erabaki dute klinikaren aurrean biltzea eta arduradunek diotenez salaketa bat jarri dute eta auzitara joko dute. Aurkitzen ditugu gure klinikaren aurrean, eta guk egiten duguna azkenean da, hauek lege bat dago, lege hori martxan jarri zenetikan ez ziren egon, lehenago egote ziren, orain arte ziren egon, eta orduan guk lehen bazte azkenetikan egunero hor da aurrean dazkagu, eta guk egiten duguna da, hau denuntziatu, identifikatzea deitu poliziari esan, identifikatzeko pertsona horiek jakiteko nor denuntziatu behar ditugun, eta mesedez legea aplikatzea, eta orduan ezin duten esklika aurrean egon, alde egitea hemendikan. Claro, gure harridurako lehenengo egunetan ikusten dugu nola poliziak ez duen horrelakorikan egiten eta bidaltzen ditu, jarraitzen uzten die egiten. Orduan, gu justizia joten gara, denuntziatzen dugu justizian. Emakume bat, eta datorren emakume batek ez dituela aurkitu behar bidean horrelako koakziorikan jasarpenik emango dituen beste pertsonak. Denon garaipen bat izan da, osea, zorionak. Bai, hori da. Ez gaitezen horrexatu, ez gaituzko pakean utziko, hau patue, hemen jarraituko dugu. Eran horreka feminista!
Eta Gasteiztik datozen berriekin bukatzeko berriz, Salburuako gizarte etxeak erakusketa interesgarria inauguratuko du, zeinak gizonezko komunetan egindako esku hartze artistiko eta feministak erakutsiko dituen adi. 2022ko maiatzaren 4an Salburuako gizartetzean pintada matxistak agertu ziren gizonezko komunetan hain zuzen ere. Zentroko garbiketa zerbitzua saiatu zen produktu desberdinekin ezabatzen, baina ezinezkoa izan zen. Beraz, kartelak jarri zituzten, eskumore baten gainean errespetua hitza irakur zedin. Hala ere, kartelak desagertzen joan ziren eta berritzen joan ziren mezu berriekin, mezu matxistekin hain zuzen ere. Horregatik, guztiagatik, Ania Zain de Buruaga eta Carolina Matos artistei eskatu zieten konpontzea. Bien artean gizonezkoen komunetako hormak ilustratu zituzten. Krisi ekosozialen inguruko jardunaldiak amaituta ekotopaketak behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikor agertu dira kuantitatiboki eta kualitatiboki arrakastatsuak izan direla azpimarratu dute eta aurreikusitako helburuak bete dituzte elkar saretzen joatea, jende berria erakartzea eta krisi ekosoziala agendaren erdigunean jartzeko urrats bat ematea besteak beste. Hori ala hurrengo urratsa mugimendu sozial bat sortzea izango da eta horretarako urriaren 22an batzeko deia luzatu dute. Ekotopaketak Portugaleteko jardunaldi agur esan da, behin-behineko balorazioa egin du eta oso baikor agertu dira antolatzaileak. Kuantitatiboki eta kualitatiboki arrakastatsuak izan direla esan digu Juan Gorostidi antolatzaileak. Kantitate aldetik jende asko, 500 inguru persona eta gero jende motaren aldetik ere oso gustora, gaztea gehienak, emakume gehienak ez daki, baina erdila bai gutxinez, eta orduan alde horretatik gure beldurrak edo usatu dira. Ez da belaunaldi bateko erakusle izan, ez da oso sesgatua gizon emakumeen aldetik, eta orduan oso pozik lehenengo olako orokortasun horretan, ez? Mahai inguru eztabaida eta antolatuak izan diren ekitaldi ezberdinetan jende andana bildu zen. Energia eta parte hartze handia sumatzaz gain eztabaida biziak eta anitza sortu ziren ikuspegi eraikitzaile batetik. Alde batetik larritasunaren egoeraz aiginen, baina bestaldetik etzegon etxipen sensazio horik. Bada aurreikusitako helburuak bete ditu ekotopaketak, elkar saretzen joatea, jende berria erakartzea eta krisi ekosoziala agendaren erdigunen jartzeko urrats bat ematea besteak beste. Nahi duguna da, eragile sozial politiko guztiek hartu dezaten krisi hau duen neurrian. Hau da, alderdi politiko guztiek, sindikatuek, eragile sozialek badute gai hau bere agendetan, baino ez guk uste dugun bezala. Ekotopaketen beste helburuetako bat tresna ekologistaren beharra hausnartza zen. Bide horretan iragan igandean 100 pertsonatik gorako asanblada ireki bat egin zuten, eta ekotopaketetik hurrengo pausu sendo batekin ateratzez aritu ziren, dinamika edo kanpaina berri bat sortzeaz. Horri jarraiki hurrengo urratsa izango da nola antolatu eta nola bideratu indar hori, behar hori hurrengo hilabeteetan dinamika bat, agenda bat eta adostasun batzuk bilatze aldera, ez? Horretarako urriaren 22ko bigarren asanblada antolatute ekotopaketetan azpimarratutako helburuei forma ematen jarraitzeko eta erabaki zehatzagoak hartzeko. Bestaldetik Zaldibarko Luiziaren aurretik eta ostean Jaurlaritzak Europako legedia bete duela ebatzi du Europako batzordeak. Azken honek dio ez duela lege austerik ikusi eta Eusko Jaurlaritzaren jokaera babestu du. Gainera Arantxa Tapia sailburuak adierazi du Berte Recycling enpresak 2018ko egonkortasun ikerketa bat ezkutatu ziola Jaurlaritzari. Europako batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin eta beraz honen jokabidea babestu du. Bai hondamendia gertatu aurretik baimen administratiboak banatu eta zabortegiaren kontrolari dagokionean eta baita ondoren ere larrialdiari aurre egin eta ingurumena babesterakoan. Halaxe iragarri du Arantxa Tapia ingurumen sailburuak. Emaitza bezala aipatzen du ez dagoela inongo lege austerikan
hemen prozesu guzti honetan eta Europar Batasuneko lege guztia betetzen dela eta nolabait abala ematen dio Jaurlaritzak Zaldibarren egiten duen ekimen guztiari. Eta akatsa beste nonbait egon litekela iradoki du sailburuak. Europako Batasunak egindako txostenaren arabera zehazten da 2020an hasitako ikerketaren arabera agintari eskudunek Europar Batasuneko legeria betetzen zela bermatzeko beharrezko neurriak hartu zituztela. Kasurako zabortegia ustiatzen duen enpresari baimena ematean, zabortegia ustiatzeko fasean baldintzak betetzen zirela egiaztatzeko kontrola jarraipenak eta aldizkako ikuskapenak egoki egin zirela dio txostenak. Bestalde azpimarratzen da istripuaren ondoren Jaurlaritzak premiazko neurri zuzentzaileak hartu zituela giza osasunean eta ingurumenean eragin negatiboak murrizteko. Azkenik batzordeak gertakariaren ondorioz agintariek hartutako neurriak aipatu ditu txostenean, hala nola zabortegiaren inguruan eta Ermua eta Eibarko hiri inguruetan airaren kalitatea etengabe zaintzea. Gaineratzen denez erregistratutako enpresa espezializatu bati agindu zitzaion amiantoari buruzko ikuskapena egiteko eta zabortegiaren inguruko ingurumen laginak eta analiziak egiteko. Testu inguru honetan nabarmentzekoa da Europako Batzordeak ebaluatu duen informazioa honako hauetan oinarritzen dela. Batetik Ricardo Environment enpresak egindako kanpo auditorian eta bestetik Batzordeak berak Eusko Jaurlaritzari eskatutako informazioan. Zaldibar argituk baina azaldu du Tapiak aipatutako txostenak 3 orrialde baino ez dituela eta Jaurlaritzak igorritako informazioa bakarrik hartu duela kontuan. Gogoratu du gainera CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 234 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela zabortegiaren ibilbidean zehar. Zaldibarko zabortegia 2020ko otsailaren 6an eraitsi zen eta 2 langile lurpean geratu ziren, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. 2020ko abuztuan Sololuzeren gorpuzkiak aurkitu zituzten, baina haren lagunarenak hondakinen azpian daude oraindik. Gertatutakoaren argibide eske Ermuko San Lorenzo auzo elkarteak, Zaldibar argitu plataformak eta ekologistak martxan elkarteak Europako Batzordera jo zuten. Bada Europako Batzordeak dio Zaldibarko hondamendian Jaurlaritzak ez zuela lege austerik egin. Horren aurrean Zaldibar argitu plataformak azaldu du Europako Batzordaren ebazpena Eusko Jaurlaritzaren jokabida zuritzeko izan dela. Txosten hori egiterako orduan Europako Batzordea Jaurlaritzak bidalitako dokumentazioan bakarrik oinarritu dela dio Zaldibar argituk eta 3 orrialde besterik ez dituela. Plataformak nabarmendu du 2021ko abenduan CEDEX lan publikoen ikerketa zentroak 234 orrialdeko peritu txostena egin zuela eta hainbat akats aurkitu zituela zabortegiaren ibilbidean zehar. Proiektu teknikoetan zabortegiaren kudeaketan eta jardueraren kontrol publikoan. Txosten horren inguruan Eusko Jaurlaritzak oraindik ez du ezer esan. Plataformaren hitzetan Jaurlaritzak ere badu ardura zabortegiaren hondamendian, bere lana zelako haren gaineko kontrol publikoa egitea. Baina Eusko Jaurlaritza arazo honen parte da, parte garrantzitsua. Bestalde gogoratu behar da oraindik bigarren prozesu judizial bat dagoela irekita Durangoko epaitegian Berterreko arduradunen aurka, ingurumen eta osasun publikoko ustezko delituengatik. Gauzak horrela gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibarko hondamendia antzerkira eraman dute Axut eta Arte Dramak elkarlanean. Arkaitz Kano eta Simun Fuchs dira zuzendariak eta elkarrekiko duten konplizitateak eraman zituen 2 sortzaileak duela urte eta erdi hondamendia izeneko obra ekitera. Urriaren 14an ikusiko du argia antzezlanak Luson, Lapurdin, baina aurrerago ere Euskal Herri osoan ikusteko aukera izango da. Aipatu legez Axut eta Arte Drama antzerki taldeek sortutako hondamendia obra pandemia eta Zaldibarko zabortegiaren hondamendi bakoitzetik abiatzen da. 2020ko otsailetik 2022ko otsailera arteko kontakizuna eginez. Zuzeneko musikaz, bideoz eta dantzaz osatutako ikuskizuna da eta urriaren 14an Luson Lapurdin estreinatuko dute, baina Euskal Herri osoan lotu dituzte emanaldiak urte amaierara bitartean. Bai. Zatozte?
Ja, bidean da. Baina bidea luzea da. Pakito Lujambiokia 30 urte egin zituen kartzelan. Amaiur Iragik 19 urte ditu eta aita kartzelan zuen jaio zenean. Ibon Garatek berriz anaia galdu zuen bisita baten bueltan hil baitzen eta Ignacio Oyarzabal sareko kidea da. 4 horien testigantza jasotzen du naizen ia amaiera ikusentzunezko erreportajeak sakabanaketaren eta urruntze politikaren amaieraren atarian egon gaitezkela eta horri begira ondu dute lana. Aste honetan aktualitatean izango da gainera sarek mobilizazio egun antolatu baitu larunbat honetarako Donostian. Presoen sakabanaketa hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren dispertsioak oraindik jarraitzen du. Bizitatik bueltan, Burgos onduen, Sarrazinen, autoestripu aukiban, edadeko jendia gelditu da, bere senidek ikusi gabe. Etaparen amaiera bezala, ez? Apur bat nola doazen denak hurbiltzen, kideak ere elkarrekin dauden. Legeak dioen baldintzak betetzen dituzten preso asko dira, 3. graduan beharko luketenak, 2. graduan ja baimenekin egon beharko liratezkenak, eta naiz eta bide hori pixkanaka egiten ari den ere, oraindikan asko dira bide hori egin beharko luketenak eta oztopo pila bat aurkitzen dituztenak, ez? Eta albistegiarekin bukatzeko beste kontu bat, Udalbiltzak sustatutako Geuretik sortuak kultur ekimenaren lehen edizioa amaitu da eta balantze positiboa egin dute antolatzaileek. Sormen beka, egonaldi artistikoa eta emanaldi zirkuitua bere baitan hartzen zituen egitasmo honek, 5 zinemagile, 5 antzerki konpainia eta 16 idazle izan dituelarik protagonista. Horiek euren lana garatzeko aukera izan dute 39 udalerritan. Euskal Herriaren kontakizun sentikorra arteak eta kulturak baino ezin dute egin. Euskal arteak lenguaia asko izan ditzake, baina hizkuntza bakarra du, geurea, euskara. Azken urteotan, faktore desberdinengatik atzerriko hizkuntzetan egindako kultura nagusitzen ari da gizartean. Eta egoera horri erantzuteko asmoz, Udalbiltzak Geuretik sortuak proiektua sortu zuen. Euskara hutsean egindako artea eta kulturaren sormena, ekoizpena eta edapena sustatzen dituen zirkuitu nazionala. Denok ditugu adultasunak, baina batzuek leku gehiago uzten diete beste batzuek baino. Guztira, 26 sortzaile hautatu zituzten. 16 idazle, 5 zinemagile eta 5 antzerki konpainia. Euskal kulturgintzako izen ezaguna batzuk, izen berriak edo horren ezagunak ez zirenak beste batzuk. Literatur lan guztiak liburu batean jaso dituzte, 17. aidanez izenekoa. 5 film laburrekin, luze metraia osatu dute, 5 teilatu. Eta 5 antzezlan zoragarri ikusteko aukera ere izan dugu. Sexberdinak, trapuzikinak, bidaide, arriminak eta eresia. Azkeneko kontuak horrela direla, iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Erreburuetan azaldu legez Amaia Maiorsatxe erizain sindikatuko kida izan da gurean, eguerdiko magazinean gonbidatu nagusi gisa. Osasun publikoaren lege proiektu berria hizpide izan du eta haren elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu gaur. Horren besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte. Zidaren asaloren balkoak zazien diztira Urraren daupat, ahaztaren mesede hautsaren ziztan Akapiaren pisoa gonezinaren aldapat Ikusi ezina Ikusi ezina
elkarrizketari tarte erekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin dakagu Amaia Maior, Estatzeko bozera Amaia, eskerrik asko egotortzeagatik, ongi etorri. Mila esker, invitatzeagatik. Bueno, atzokoan ekin zitzaion Eusko Legebiltzarrean osasun publikoaren lege egitasmoari, funtzioak eta jarduerak azaldu zituen osasun sailburuak. Lehen balorazioa zein da? Bueno, berri ona da Euskadiko osasun publikoari buruzko lege egitasmoa izatea. Bere momentuan beste egitasmoa izan zen, baina azkenean ez zen indarrean sartu. Baina, guk ikusten duguna da gabeziak daukala legitasmo honek. Esatze proposamenak egin ditugu, 30 gora, eta datorren aste honetako datorren urriaren 19an legebiltzarrera joango gara gerri bat egiteko, eta horre azalduko ditugu gure proposamenak. Ikusten duguna da kontu garrantzitsu batzuk lege egitasmo honetatik kanpo geratu direla, hala nola osasun mentaleko erizain irudia, edo espetxeko osasuna ez da sartzen eta aurreko zirriborroan bazegoen, eta eskolako erizaina ere irudia ez da sartzen lege egitasmo honetan, eta gure ustez aukera galtzen da Eusko Jaurlaritzak osasun eskolako legearen zabaltzeko aukera. Aurreko legea 1982koa da eta oso murriztua da lege hori, eta gure ustez hori zabaltzeko aukera galtzen da momentu honetan, baina gure proposamenak azalduko diegu legebiltzarkidei aldaketaren bat sartzea lortzen dugun. Eta langilei lan baldintzei buruz zerbait aldio? Bai, esan behar dugu, momentu honetan langileek daukaten lan baldintzak ez dira onak. Pandemia baino lehen ere ezen lan baldintza onak, eta gainera pandemiak hori are gehiago okertu du. Ikusten dugu izugarriko lan karga daukatela. Bere momentuan pandemiaren kontuan hartatu behar zuen, eta orain itxarote zerrenda bere eskuratu behar du, eta gainera ikusten dugu Osakidetzan profesional batzuen eskazia edo gabezia daukagula, beraz bere egoeraz da bat ere ona. Osasun langileen soldatei dagokionean, Madrilek aurreikusi du, iragarri du 3 urtean 9,5% igoera. Madrilek ezandako hori betetzko duela, adierazi du dagoeneko Eusko Jaurlaritzak, zer deritzozue? Guztiz eskaz, ez da nahikoa. Eusko Jaurlaritzak badauka hori gora, edo igoera egiteko hori kapazitatea, ez da? Eta, guk eskatzen diogu Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzako langilei, pandemian zehar egindako ahalegina premiatzea, ez da? Eta, guk eskatzen dugu aurten 8,8% egoera egitea, eta urtarrietik atzerapenak ordaindu, eta datorren 2023ko urtarrian beste 2,5% onartzea. Ikusten dugu, irailean adibidez, kontsumoaren prezioaren igoera izan da 9,9%, eta aurreko hilabeteetan 10%tik gorakoa. Beraz guztiz eskaz iruditzen zaigu proposamena. Osakidetzari referentzia egiteko azken hilabeteotan erabili izan dituzuen adjektiboetako batzuk izan dira kaotikoa, kritikoa, larria. Zalatzen duzuen langile falta, lehen aipatutu duzun hori, zenbaterainokoa da? Ikusten dugu osasun publikoaren sistemaren ardatz nagusia profesionalak dira. Profesional batzuen gabezia dugu Osakidetzan, hala nola familiako medikoak, pediatrak, baina gure lanbidean ere badaude gabezia pandemiatik baino lehen. Bere momentuan emaginen eta osasun mentaleko erizainen gabezia nabaritzen ginen uda oporretan betetzeko, eta ikusi dugu azken bolada honetan ere
erizainen falta izugarria daukagula, eta nabaritzen da urtean hilabete batzuetan, batez ere udako oporrak ordezkatzekotan, eta gauza bera gertatzen da Gabonetan edo Asto Santuan. Horrek ekartzen ditu eragin batzuk, alde batetik erizainen gainkarga. Eta lehen arretako mailan adibidez oso dotorea da, pazienten kopurua oso altua da, eta ikusten dugu momentu honetan Osakidetzan daukagun ratioa ez da nahikoa gizartea ondo hartatzeko. Guk nahi dugu, estatu mailan Satzek eskatu du herri lege egitea erizainen kopurua handitzeko, eta 1000 biztanle bakoitzeko erizain ratioa egokia izateko arlo guztietan. Eta ikusten dugu momentu honetan Europako Batasunean 8,8 ratioa daukagu erizain 1000 biztanle bakoitzeko, eta Osakidetzan adibidez 4,8. Beraz, urrun gaude hori, Europako batazbestekoaren ratioa. Horregatik eskatzen dugu arlo guztietan erizainen kopurua handitzea, eta batez ere lehen arretako maila. Ildo horretatik, udako kontratuak izan dituzten langileak, udaren bueltan, orain ere mantentzea eskatu diozue Eusko Jaurlaritzari, Osakidetzari hain zuzen ere, zein izan da erantzuna? Oraindik ez dut inolako erantzunik jaso. Guk eskatzen diogu Osakidetzari eta Osasun Sailari hori kontratu horiek mantentzea, batez ere, datozen hilabeteetan lehen arretako mailak lana izugarria izango dutelako erizainek. Momentu honetan, gripe eta COVID txertaketa kanpainak hasten ari da, eta normalean egiten behar duten bete beharra egiteaz gain, orain txertaketa egin behar dute, eta gainera gogoratu behar dugu pandemia ez dela amaitu, eta lehen arretako mailaren erizainek izugarrizko gainkarga daukate. Ikusten dugu, ia ezi guztietan, erizainek hartatzeko paziente kopurua 2000tik gorakoa da, ia guztietan, eta ezi batzuetan, adibidez, Donostialdean, kopuru hori gora joaten da, 3000 gora. Beraz, momentu honetan daukagun aukera ezin hobea da, libre geratzen diren emaginak eta erizainak berreskuratzeko edo mantentzeko, eta horretarako kontuak bideratzeko, eta gizartea izango duen arreta hobetzeko, eta gure lankideak lasaitasunez eta segurtasunez lan egiteko. Beraz, horregatik eskatzen dugu, eta gainera kontuan hartu behar dugu, hori izango da prekarietatearen aurkako neurri bat, jendea behar du lan finkoa edo lan finkoa ez bada egoera orekatuta izatea, hemen Osakidetzan geratzeko eta daukagun talentua atxikitzeko eta erakargarria izateko. Hori da Satzek eskatzen duena. Horri egozten diozu langile falta, prekarietateari? Bai, prekarietateari bada kontu nagusiak momentu honetan daukagun profesionalen gabezian. Ikusten dugu pertsonek bizimodua behar dutela, eta horretarako egonkortasuna behar dute. Eta hilabete batean edo urtean zehar, behin baino gehiagotan langabezian geratzen bazara, hori ezinezkoa da. Eta gainera ikusi behar dugu beste kontu bat da Osakidetzan. Osakidetza emakume asko lan egiten dugula. Eta, hor dago ere, lana eta familia bateraketa, eta behar dugu oreka izatea, eta horretarako ezinbestekoa da lan finkoa ez bada, apurtxo bat,
egonkortuta, ez da, bestela, inginezkoa da. Horri aurrekiteko eta hainbat lehen arretan batez ere betetzeko zailak dira. Eta azpimarratu du osasun sailburuak lehen mailako arreta beti izan dela gobernuarentzat lehentasun bat. Entzungo dugu. Arreta beti izan da lehentasuna guretzako, legegintzaldi honetako estrategian ere horrela batua dago hasiera batetik, ez da orain berri datorren gaian. 2019an bazegoen estrategia bat, lehen arretakoa Osakidetzan, eta pandemiaren eraginez pentsatzen dugu hori berrikusi egin behar dela. Horretan gagoz, ganera profesionalekin beraiekin, hau da, barne prozesu batean ikusi ahal izateko, ikasitakoarekin, 2 urte haue pasa ondoren, 2019tik eta ona egin ahal izan diren gauza kontuan harturik, eta ea, estrategia horri zeo zer gertu beharko zitzaion, gauzaren bat aldatu egin beharko litzateken, eta nahi dugu izan daitela, behetik eta gorako prozesu bat, benetan. Bueno, zer iruditzen zaizkizu Sagarduren hitzak? Bueno, hori neurrian materializatu behar duela, ez da? Eta horretarako ezinbestekoa da lehen arretako mailaren profesionalak babestea, guk erizainentzat eskatzen dugun neurri berberak, ez da? Hori profesionalen atxikitzeko martxan jarriko diren neurriak erizainei eta emaginei ere aplikatzea. Eta beste aldetik eskatzen duguna da, bere momentuan lehen arretako mailaren estrategia martxan edo momentu batean zegoen pentsatuta, eta momentu honetan daukagun egoera desberdina da. Eta guk egokitu behar dugu lehen arretako mailaren egoera gizartearen egoerara. Bestela, momentu honetan profesionalen gainkarga oso handia da, biztanleek jasotzen diren artatzea ez da kalitatezkoa, eta guk eskatzen duguna da, babestu behar dugu gizartea zaintzen diren profesionalei. Eta, ondo da asmoa hor egitea, eta, ikusiko dugu ea zenbateraino helduko diren haiek proposatzen diren neurriak. Sagarduk ere aipatu du ez barne prozesu batean dabilela bertako profesionalekin, zer moduz du hori? Bueno, zoritxarrez askotan hori hitz egitean ez digu sindikatuok parte hartzen prozesu honetan, ezta? Eta guk eskatzen duguna da, profesionalen lan baldintzak eren inguruan sortuko diren jarduera guztietan hor sindikatuok egotea, gure proposamenak egiteko, eta guk harremana estua daukagu langileekin, haiek kontatzen dizkigute bere arazoak, bere eguneroko arazoak, eta estrategiak eta osasun sailaren estrategiak langileen arazoei egokitzeko oso garrantzitsua da sindikatuekin hitz egitea, haien eguneroko arazoak zuzenean ezagutzeko, ezta? Osakidetzako profesionalen lan baldintzei begira ere, Osakidetzaren edo osasun sailaren helburuetako bat da behin-behinekotasun hori murriztea. Lan eskaintza publikoekin iragarri direnak nahikoa izango da hori aurrera eramateko? Zoritxarrez berriro esan behar dut, hori egonkortzetaz adibidez esartzean sindikatuokin ez dutela hitz egin. Eta, momentu honetan guk ezin dugu egiaztatu eskainduko diren lanpostu kopurua egokiaz izango den ala ez. Espero dugu, bere momentuan behin prozesuak amaituta, behin-behinekotasuna ehuneko 8tik behera egotea. Bestela, berri txarra izango da Osakidetzako langileentzat eta gizartearentzat ere.
Bestela, ikusiko dugu prekarietatea eta behin-behinekotasuna ez dugula murriztuko, eta guk pentsatzen dugu lotura zuzena dagoela prekarietatea eta behin-behinekotasuna eta ematen duen kalitatezko arretarekin. Hor kontuan hartu behar dugu. Oso garrantzitsua da langile oso ondo babestuta izatea ematengo duten arreta ona izateko. Aipatzen duzun zerbitzuaren kalitatearekin lotuta, datu esangurutzu bat ere bada, eta pandemiak itxaron zerrendak 26% handi dituela da. Osakidetzan bertan ebakuntza bat egiteko, 6 hilabeteko itxaronaldia duten geroz eta pertsona gehiago dira. Normala da. Pandemian zehar ikusi dugu Osakidetzako profesionalen ahalegin guztiak COVID-era bideratu direla. Eta, orain pandemia amaituta, berreskuratu behar dugu pandemian zehar egin ditugun ekintza guztiak, ezta? Eta hor barnean ebakuntzak, behaketa programak eta kontsultak, daude barnean. Guri izatzeri gehien kezkatzen zaiguna da kronikotasunaren jarraipena. Kronikotasun jarraipena erizainontzat kontu nagusia da, eta orain arte, pandemia heldu arte, horretara bideratzen genituen eliginen guztiak, eta momentu honetan behin pandemian izan da, eta momentu honetan itxarote zerrenda berreskuratu nahian eta gainera profesionalen gabezian, ikusten dugu lehen arretako mailaren erizainen agendak bete-betean daudela, eta ia aleginan guztia bideratzen direla horretarako, eta ez kronikotasun edo gaixotasun kronikoak dituzten pertsonaren zainketari bideratzen. Beraz, horrek kezkatzen nau asko. Eta behaketetan edo eta prebentzioan ere zenolako eragina izan du azken urteotako testuinguruak? Hori da, ebakuntza gertatzen den moduan, hori behaketa programa minbiziaren edo beste behaketa programen zerrenda gautza bera gertatu zaio. Bere momentuan egin ez ziren probak orain atxeratuta daude, eta denbora berreskuratzeko berriro ere eskatzen diote aleginak langileei, eta hor gurpil zoroa ez da, azkenean profesionalen lan baldintzak txarrak dira, hori lan enkarga daukatelako, presaka ibiltzen direlako, hori itxarote zerrenda murrizteko helburuarekin, eta azkenean egoera ez da ona, eta bere momentuan pandemian aleginak eskatu zioten, orain itxarote zerrenda murrizteko gauza bera, berriro aleginak eskatzen dizkiote, eta azkenean ikusten duguna da hori bere lan baldintzak ez direla zaintzen, eta guk eskatzen dugu hor oreka bat izatea, ez da. Eta testuinguru honetan ere, Esatze Sindikatuak eskatu du erizaintzako preskripzio gidak lehen baien ezartzea osasun sailak. Gida hori esker, zer lortu daiteke? Ikusten dugu momentu honetan lehen arretako mailak kontu asko, ez da, gaixotasun harin edo prozesu harin automurriztuak erizainen lana da. Eta hau da, erizainek askotan, prozesu horretan, medikamentuak arautu behar dute. Momentu honetan erizaintzaren preskripzio autonomoa guztiz zabalduta dago, baina preskripzio kolaboratiboa ez. Horretarako ezinbestekoa da, zuk aipatu dituzun gida martxan jartzea, badaude medikamentu batzuk, mediko preskripzioaren menpeko medikamentuak emateko, ezinbestekoa da medikuen ematen duen agindua izatea. Gida horrek horrelako gauzak erraztuko dira. Adibidez, momentu honetan garun infekzioak izango badugu, gernu infekzioak izango badugu, antibiotiko ematea beharko genituzke, eta horretarako beharko genuke medikuen preskripzio bat. Baina gida horrekin protokoloa jarraituz
hori preskripzio kolaboratiboa egin dezake erizaina, eta horretarako errazten da erabiltzaileek jasotzen diren arreta eta prozesua murrizten da. Beraz, guretzat onura bat da, baina erizainok ez daukagu inolako arazorik konpetentzia berriak onartzeko, baina horretarako behar dugula da segurtasun juridikoa. Eta segurtasun juridiko horrekin oso lotuta dago preskripziorako gida martxan jartzea eta guzti zabaltzea. Munduko Osasunaren erakundeak ere horretarazpen bat egin du, eta horixe da 10 urtenen bueltan milaka erizainek hartuko dutela erretiroa. Ikusita zenolako egoera dagoen Euskal Autonomia Erkidegoan, langile falta aipatu duzula, ez dakit belaunaldi aldaketa bermatuta dago, zenolako eszenatokiaren aurrean egon gaitezke? Bermatuta ez da egongo, eta arazo bat daukagu honekin, eta guk esatzetik pentsatzen duguna da, martxan behar ditugu neurri desberdinak, erdiko epean eta epe luzean, eta horretarako ezinbestekoa bada, momentu honetan daukagun profesionalak atxikitzea beste profesionalentzat erakargarria izatea, eta gero esatzek beste gauzak egiten ari gara. Estatu mailan Unibertsitateko Ministerioari eskatzen ari gara erizainen eta erizain espezializatuen plaza kopurua handitzea, urtero profesional gehiago izateko, eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen diogu gauza bera. Bera ez dauka ardura, hori esartzeko ardura, baina Madrilgo gobernuekin hitzaldietan eskatzen diogu presioa egitea hemen Euskadin Unibertsitateko plaza kopurua handitzeko eta erizain espezializatuen kopurua handitzeko. Azken urteotan hainbat mobilizazio egin dituzue, gehiago ikusten dituzue hurrengo hilabetetarako ere? Espero dugu momentu honetan daukagu negoziazioaren egoera hobetzea, baina ez du ematen hori gertatuko denik. Eskatzen ari gara Osakidetzari benetako negoziazioa izatea eta lan baldintzen profesionalen lan baldintza hobetzea. Baina momentu honetan ez dugu hori ikusten, soldataren igoera guztiz eskasa, gainera bere momentuan izan dugun arazoak hor jarraitzen dira. Eskatu dugu behin baino gehiagotan Osakidetzan zabalik dauden arazoak edo protestak eiztea eta langileek eskatzen ari diren lan baldintzak hobetzea, baina Osakidetzaren aldetik eta malez ez dugu berri honik jasotzen, beraz ikusiko dugu, gure artean hitz egingo dugu eta segurazki elkarretaratzeak eta manifestazioak berreskuratuko ditugu, gure helburua bada langileen egoera hobetzea eta momentu honetan ez dugu ikusten etorkizunean hori gertatu denean. Eta honekin lotuta ere, Osakidetza berriro zigortu dute, greba eskubidea urratzeagatik, Satzek jarritako salaketen ostean, zer espero duzu hemendik aurrera? Espero dugu eta eskatzen diogu Osakidetzari gauza. Funtsezko ere eskubideak errespetatzea eta sinatzen dituzten hitzarmenak betetzea. Eta gainera guk pentsatzen dugu momentu honetan Osakidetzak erizainak eta emaginak diskriminatzen ari dela. Eta ikusten da, epaitegietatik jasotzen ari diren epaiak, ezta? Alde batetik, zuk aipatu duzu moduan, grebaren eskubidea, ikusi dugu, azken hilabeteotan izan ditugun grebetan, ikusi dugu, gutxieneko zerbitzuak abusiboak izan direla, eta arrazoia eman digu epaiak, eta gehien kezkatzen zaiguna da, beste kontua bada erizainen eta emaginen diskriminazioa. Ikusten ari gara momentu honetan profesionalen gabeziaren ondorioz, erizainei eta emaginei bere atsedenak murriztea eskatzen ari dietela
Osakidetzak eta Osasun Sailak, eta gero hori gertatzean ez zaizki aplikatzen beste kolektiboei aplikatzen dizkien konpentsazio neurriak. Eta hori diskriminazio zuzena da, eta horren kontra borrokatzen ari gara satzetik, epaiak eman digu arrazoia, eta hildo horretatik joango gara eta jarraituko dugu gure erizainak eta gure emaginak neurri berean izateko eta ez diskriminatzeko lortu arte. Maia Maior, saltzeko bozeramailea, eskerrik asko Maika Telebistara gerturatzeagatik. Zuei. Horrengora arte.